Las calles de Tolosa rara vez se ven cubiertas por la nieve. Sin embargo, a pesar de pisar siempre asfalto, sus gentes están muy ligadas al esquí de fondo. Hace más de un siglo que una colonia de noruegos llegó a la villa. Eran tiempos de mucha fuerza para la industria, y aquellos noruegos trajeron consigo un deporte que más de 100 años después sigue vinculado a muchos tolosarras. Tienen ya horren gatida, o sea, etorrizean en Norvegia ragonea, ba, pixka zaletasun hori pixka eta honditu intzan. Ba, zeon mendiako zaletasuna, baina beha egin zuten ba, bere kirola honea ekarri. Eta azkenen ba, horrek intzun ba, Tolosa ez dela elurreko leku bat, ba, iraupen eskiko zaletasuna egitea, hori bastante kuriosoa. Duela egun bat urte gutxi gora bera, ba, etorri zian norvegiarrak hemen lantegi bajatzea, eta hoiek ekarri zuten honea eskiatzeko ohitura. Eta bueno, lurretzunen hemen berastei aldien ta, bas, eskiatzen hasi zian. Ta orduan hortik hartu dugu tradizioa. Ta hor ni gehien bat ekuinen suertea orain dela 6 urte. Honitzen mundialen Osloan. Ta bueno, han guatzen zien, oraindikan hango herri baten bizitzen jendea, guatzen posunea etorri ziela. La semilla que sembraron aquellos noruegos creció en terreno fértil y según avanzaron los años, muchos tolosarras tomaron el relevo. Primero de la mano del Esquí Club Tolosano y más adelante a través de Club Alpino Usturre. Fueron muchos los deportistas y aventureros que hicieron suya la cultura hacia el esquí nórdico. Y durante algunos años, incluso el autobús Nairo Bitarra llegó a ser medio de transporte para las salidas de fin de semana a esquiar. Ba, gurasoei gustatzen zaio lur mundua, iraupen eskia, eta guri ba, erakutsi ziguten ja txikitzitatik, aralarren. Horren hau hasi ginen beti bezala, ume guzti bezala ba, trineokin eta ba, eskik probatzen, jetxiretan bakarrik, eta hola. Eta hasi ginen ba, fondo iten aralarren. Ba, lehenengo kontaktuk izan ziren hemen Alpino Usturreko elkarten, lagun baten bitartez. Aste ginen, ba, autobusenetan joten eskiatzea asteburutan eta batzutan ere bai, pues Nairo Bitar Tolosan famosoa den autobus hortan eta hor jote ginen eskiatzen, pues asteburutan han loite genuen autobus hortan eta hola ginen ba, Angel Ortiz o Josu Iztueta, Txiki Plaza o nik ezagutzen dituztenak, ba beti izan diagutzako referentek herrin. Angel Cuerdo, baina Tazurmendi, holako jende gu. Ezagun askokin. Guri Angel Ortiz eta hoien generazioa erakutsi zigun eskiatzen, eraman gintuzten entrenatzea, hemen lehorrean, baita ere lurreta, eta gero iritsi zan momentu bat, non guri tokatu zitzaigun, eta nahi tokatu zian belaunaldin besteen arten zeuden Rojo anaiak. 11 urtekin hasi ginen ja lasterketan, eta pixkat gusanioi ba gero ez da hundi goizan, eta ba, gustatu zegoen, emaitza honak atatzen hasi ginen, anaia eta nik, eta gustatzen zegoen mundu hau. Desde aquellos primeros pasos han pasado ya algunos años e Imanol Rojo está a las puertas de los Juegos de Pyeongchang. Será su segunda participación olímpica y son muchas las cosas que han cambiado desde Sochi. Orain honetako bakarrik bizi naizela, bakarrik iraupen eskiako, eta ba, egunero nire egin beharra ba, entrenatzea, eta hortako nago bakarrik. Azken gauza bakarrik egiten bazu, bizitan ba, gehiago presionatzea, gehiago nahi zu beto aspektu guztietan, kiroletako aspektu guztietan, eta ez nahi zu dezezionatu atzen dauden guzti familia eta patrozinadore guzti. Para Joseba Rojo los cambios han llegado en su labor, pues ha pasado de ser esquiador a ser técnico de su hermano. Es diferente, ¿eh? Usted técnico que es la que yo soportetela. Bueno, guañas, nere menpendao bere emaitzen zati parte ba, nahiko hondi bat, material handala. Eta hor duen, pues, beti nerbioko horra da, karri haukatu arte, eskik ondo jun dien, azdien jun. Orduan beti auketor nire urduritasun hori.
Bitolozar iritsi diala oso goran biak, gaur egun da Imanolo bere bigarren joko olimpikota joango dala, baina Joseba bere anaia ere mundialetan eta parte hartu du, eta gaur egun da teknikari bezala ekipo nazionalean, da bere anaiaren teknikaria, ba, oso, oso polita, oso aberazgarria, eta bai, pues, zerbait inbaldin badeugu hori gertatzeko, pues, oso, oso kontentuko hiekin. Imanol Rojo es el segundo deportista vasco en competir en esquí de fondo en unos juegos. El primero fue otro tolosarra, Aritz Zunzunegui. Participó en Nagano y Salt Lake City cuando Imanol y Joseba eran adolescentes. Ahora, el sueño de los hermanos Rojo es estar juntos en Pyeongchang. Segitzen genuen, egia esan, segitzen genuen telebistan eta periodikotan, eta bere bibentziak, eta egia esan, placer bat izan da, beak bidea irekizun, eta guk jarraitzen dugu. Bueno, gustatuko litzaiake, ba, disfrutatzea aurreko orain dela urte disfrutatu nuen bezala, eta gustatuko litzaiake nena nahi egotean nekin, tekniko bezala, eta biak disfrutatzea orain dela urte zen na disfrutatu. Ni bai, a ber, suerte hau den ikutea bai. Ja, bi aldiz gatu naiz kordero bezala juteko, atetan, eta orduan, pues, a ber, tekniko bezala suerte hau gaten eta jute nahi zen, eta hombre, bere albo neotea, pues, kisto nahi zango zen, eh? Bere ondo neotea, bere egunero kotasun hortan bai laguntzea, eta bai, oain daukeru una metxa da. Bio batea jutea bat kordero bezala eta bestea tekniko bezala. Uste duen dela lau urte juntzanen ja joko olimpiko eta Sotxia, ja salto ondia manzula. Eta azken lau urte honetan, uste duen batean edala beste kalitatezko salto bat. Ez dakik noiz arte izango den, baina, bueno, hain hartu behar duena konfiantza, eta momentu hortan pues, ondo iristea. Imanol tiene muy cerca la competición de Corea. Afrontará los segundos juegos de manera diferente. Ahora es un deportista más maduro y experimentado, y aunque estará entre los mejores del mundo, el tolosarra aspira a estar en los puestos de mérito. Egia esan, basketinetik hasita, eta beste hainbat babesle daudeatzen, apustu egin dutenak, eta ba, netzako da responsabilitatea, baina bai motivazio bat ez, azkenen bakit ze jende da honatzen, eta hori egin nahi dut, ba, untruke maiz hon bat lortu. Nahi gustatuko litzaidake irabaztea, ez? Hoi, klaro dago, bakit oso zaila dela, baina beti lasteretan atea behar da irabaztea, eta gero ikusiko, baina ni bakit nuna hon, realista naiz, eta saiatuko naiz ba, jendeak esateko iraupen eskia ezain ezaguna, baina tipone, ba, kriston postu egin du, ez? Ez dakitze postu izango da, baina kriston postu egin du, hoi, nahi jendeak hoi pentsatzea.